Joder! Aizu mutiko. Papel aluminioa zakarrontzira. Nirekin kartzelara joango zara. Nahi abizan da. Axola zait, nirekin kartzelara joango zara. Ez, mesedez. Kartzelatik aterako zara, baina kondizio batekin. Zerbitzu komunitarioak egin beharko dituzu. Eskerrik asko aukera hau emateagatik. Aizu, zerak izara aluminioa lurrera botatzen? Markatu? Tutuna zode aluminioa lurrera botatzen harrapatzen bazituzte kantzelara pazitzen. Da niri zer? Bai, hori esaten dugu guztio, baina niri azkenean harrapatu zidate eta kantzela joan eta orain zerbitzu komunitarioak egin behar ditut aluminioa biltzen. Tira, bakarrik hori baldin bada. Ez da hori bakarrik. Aluminio asko kontaminatzen du hortikan botatzen baduzu. Tori bokanor bat probatzeko. Beno, probatuko dut zer moduz.